Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere. Bueno, eta hemen txagaude laugarren gunean esan dugun moduan, eta lehenengo protagonistak aurkitu ditugu, izan ere hemen digutxira, emanaldia izanen dute Kiki eta Moko paiazoek, Jaion eta Alain, egunon. Zer moduz hasi duzu eguna? Oso ondo, ja iritsi gara 2 ordu lehenago, prestakuntza lanak eta ja montatu dugu dana, nola goixa hamar den, 10:30 itxingo ditugu 20 minutu, ze orain hasi dira umeak iristen, parkinetatik, parkatzen eta pixka tardatuko dutelako. Bueno, gainera protagonista nagusiak hemen gune honetan, umeak ez, Nafarroainesen ere protagonista handiak ere, zer sentitzen da Nafarroainez bezalako jai batean emanaldi bat egiten? Jo, bueno, nire lehenbiziko Nafarroainez da emanaldi batekin, baina pentsatzen dut, beti hain polita denez Nafarroaineza, gainera horrelako gauza bat egitea egoten diren ume guztientzat, pentsatzen dut oso polita izango dela. Espero dugu jende asko etortzea. Oso, gize esan nahi daukazuentzako Nafarroaineza? Niretzat da euskara bultzatzeko keinu bat, eta niri pozaz betetzen nau etortzea eta nire area puska ipintzea. Ikusi hainbeste jende kolaboratzen duela eta guztiok elkarrekin euskarari laguntzea urratsak ematen, hori bani uste ez dagoela gauza ederragorik, ikuste hainbeste jende aktitude horrekin. Oso, zer daukazue prestatua gaurko emanaldiari begira? Egingo dugu gure berbena parrandatu tiplen, eta bertan umeak denbora guztian parte hartzen egongo dira, jolasten, dantzatzen, eta bar. Gehien bat, berbena eta animazio honetan publikoaren parte hartzea bultzatzen da. Eta modu diferente desberdin askotan, divertigarri batean, ordubeteko iraunpena izango du parrandatu tiplen ikuskizunak. Oso ongi bikote, mila esker, ongi pasa eguna, eta ongi izan. Bale, agur, eskerrik asko. Agur! Eta orengoan, begira, hemen aurkitu ditugu lagun talde bat gozaltzen, ez da Martze, egunon, noiz etorri zarete bianara? Egunon, gaur Tafaiatik etorri gara, eta autobusean. Eta hori, euskarari bultzadatxo bat emateaz gain, egun, alai bat pasatzera. Ez etorri zarete lagun kuadrilla? Lagun kuadrilla etorri gara, eta, bertako ikastolatik, eta Tafaiako ikastolatik, eta 2 autobus atera da, eta, aizten aipatu duana. Egun alaia pasatzen dugun. Oso, gize esan nahi dauka zuretzako Nafarroainezak? Nafarroainez, pesta edo euskal pesta eguna bezala, eta baita ere, Nafarroa edo alde hontako Nafar beltza hontan, nolabait, euskera zabaltzea eta edatzea lortzen dugunez, da horrei bultzadatxo bat ematea. Oso, gize plan daukazue gaurko hemen, ikusten dugu ederki zaudetela gozaltzen, ardoa, bokata, zer ingo duzue gero? Orain pixka korpuza berotu eta ibilalditxoa egingo dugu, zirkuitotik, eta gero berdin, hori, bertan dauden ekitaldi edo ekimenetan, ondo pasatzea edo gozatzea espero dugu, eta aizten aipatu dudan bezala. Denon artean, euskara zabaltzea lortzen dugun. Oso, ongi Martze, ez ditugu denbora gehiago lapurtuko, zen ederki zaudete gozaltzen, beraz ongi pasa eguna. Eskerrik asko. Agur. Eta oraingoan ikastolako irakasle batekin egoteko aukera daukagu, Xabi, egunon? Kaixo, egunon. Nola hasi duzu Nafarroainez egun honetako
egun hau? Ondo, oso ondo, animauta, oraindik jendea ez da gehiegi hurbildu, ze, hasieran gaude, fresko pixkatekin bai, baina animo oso gustora. Oso goiz altxatu zara gaur? Bai, gaur 7:00 hemen gehatu geha batzuk, arduradunek eta, baina batez atzokoare bagen emakin bizkarren, osea, pixkat akumulatzen juten da jasunt. Nola izan dira hilabete guzti hauek Nafarroinez prestatzeko, antolatzeko horrelako jaierraldoi bat? Bai, eskenen betikoa, ez denak berdintxu izaten dira, jende askoren beharra izaten dugu, beso asko, baina lortu ditu. Batez ere bukaeraldea, hola eskeneko hilabeten da, jende asko anpuntatu zaigu, laneako eta hola, eta bestela urten zehar, batez ere ikastoletako aurrak, irakasleek, langileek eta gurasok eta, baina oso pozik, ze oso voluntari asko izan du ditu eta oso gustora. Beraz lortu zuen laguntza eta babes guzti horrekin pozik zaudete, ez? Ikaragarri pozik, ikaragarri pozik, oso pozik, ze gaina, goendik esatizu, lasai dago asuntoa, baina laneako behintzat jendea prestatu da hasiera-hasieratik eta oso pozik eskertzeko moduan, bai. Momentuz gainera eguraldia lagundugu, ez da? Badirudi ez dela euririk egine, hori ere garrantzitsua izaten da Nafarroinez egun batean. Dudai gabe, desberdina da eguzkiekin eta eurirekin, ez? Euria egiten bali maizu beste Nafarroz ez desberdin bada, ez? Gaur eguzkia ez daigu atera, baina bintzet euririk ez, hasi jende animatzen zaigu, bai, etortzea. Ze esan nahi dauka Nafarroinezak zuretzako, eta bianan izatearenak ze esan nahi dauka zuretzak? Urte asko damazik gaina ikastolan, ez? Eta netzako Nafarroinezak beak baino nun iten dan, ez? Ze, kilometroak ere badaude ibilaldia eta arabakoak eta herri urratxek beak ere xarma berezia du netzako, ez? Eta Nafarroinezak beak baino igual nun iten dan, ez? Eta kasu honetan adibidez, 2001 bezala Lodosan ingendula, eta bain berriz bi ikastola txikin artekoa, hori, zainak eta jartzen zeskit, erabat arrotu, euskerak eta hemen behar du bultzada eta hola, ez? Eta jendea ikusi nola sartzen den festan erabat giron, joipurdia jantzen zait askotan, ez? Oso pozik. Nola daramazue hori bi ikastolen arteko elkarlan hori, ikusi duzu adibidez hori, azkeneko urte hauetan, adibidez, azkeneko aipatu duzu 2001an izan zela... Lodosan bai, 2001an. Hori da, ikusi duzu azkeneko urte hauetan euskerak bultza handiagoa izan duela, hemengo Nafarroko zonalde honetan. Bai, eskenen, nik gehiago dakit Lodosakoa, ez? Nik batzen dut orduan, jendeak Lodosan Nafarroineza zertzen ere etzekiten jende askok, ez? Eta galdetzen zuten, esaten dute egian den badela jai bat, igual 5.000-10.000 persona etorriko diela, eta 1.000 zian, ez? Orduan jendea flipatu dintzuen, eta hasieran gauza arraro bezala ikusten gintuen, euskerare kaletik eta ikusten ez zuten ulertzen zertzanua, eta hain berriz, behintzet jendeak onartu gaitu, eta ja behintzet ez du ez errola arraro iten, ez? Orduan horrere izan dugu, eta gero umek eus da gehiago izan du ditzeula, eta ja euskerarik ikusten dela, Lodosatik ere, ez? Hori pozgarria da. Lodosa eta inguruko herrietatik ere. Osangi, gaur guri Fermin eta Bioi tokatu zaigu laugarren gune honetan egotea, ikusten dugunez hau aurren gunea da, ez? Protagonista nagusiak beraiek dira, zer daukazue prestatua laugarren gune honetan? Memoriz ez dizut esango, ez dakit, gauza asko egon dira, orduan pixkat irakurtzeko, esango dizut, guantxe hasiko dira kikitamoko paliasok, umei zuzendua, eta gero 12an erronkakoak datoz, aurrak eta egiten duten erronkazea hori. Gero ordu batetan zeharrara Euskarik gabe Nafarroa antolatu dula Korsikako jende batekin eta Valentziako jende batekin egin dugu hartu eman bat, beraiekin hemen daudela gainera, hemendik dabiltzela, eta kantatu ingo dugu denok kanta hori berritxu indutela, indugula. Ordu batetan azeri dantza taldea etorriko zaigu, eta ordu bitan Auskan, dela motrikoaldeko neska talde bat, rock talde bat, dena neskak dira, orduan ere berezia eta bolitia. Lauak aldea Izaki Gardenak, eta bostetan bertso musikatuak. Izango ditu hemen, Alaia Martin, da Anaia Ion Martin, Beña Gaztelumendi eta Xamoa dituko dira, kantari, eta gero hemen dauzkagunak, ez? Hor daude tiralina, goma horiek eta hori, eta puzgarrik, eta hori izango, eta paella hemen daukagu, gero bazkatzeko, eta... Ze plan daukazu gaurko, Xabi?
gaur ez dakigu, hasi noiz hasi gian bakigu, baina bukatu ez dakigu noiz bukatuko den. Ze gaina, konkretuki gune honetan, gune hau da eskola publikoko eskola hor dago, eta hau da kantxa. Orduan hau gaur bertan ere, egon behar du desmontatua dena eta garbia. Orduan, pues, jende martxiten dune, pues, guaziko behar duen lan fuerte nahiken, eta hau garbitu garren, orduan, pues, ez dakit zortuan bukatuko du, baina, bueno, gustora. Ongi Xabi, ongi pasa eguna, eta bazorionak egindako lan guztia. Zuei eskerrik asko, oso ondo, bale. Ara, zerbait falta dela uste dut, baina ez dakit zer. Berriro hasiko naiz. Oraintxe hasiko da Pailazoen inoizko parrandarik handiena, parranda tutiplen, Kiki eta Moko Pailazoekin. Ni naiz, Kiki! Ara, noski, Moko falta dela. Etxoin. Moko! Denok batera egin behar diogu dei Mokori. 1, 2 eta 3. Moko! Baina Moko, hasi egin behar dugula parranda festarekin. Parranda festarekin? Parranda tutiplen! Parranda tutiplen? Parranda tutiplen! Parranda tutiplen! Banoa! Ai! Erori egin naiz! Moko! Baina, hasi nahi duzu parranda festarekin bai ala ez? Kiki, mesedez, gehien desio dudana nire bizitzan, parranda tutiplen festa egitea da. Munduan dagoen festarik alaiena, politena eta ederrena delako! Ai, parrandari tutiplen bihurtzea asko gustatuko litzaidake. Badakizu zenbat? Zenbat? Hasi, hemendik, tris-tras, eta Saturnoraino! Ara, Saturnoraino, Moko, hori asko da, Bai. Lehenik eta behin parrandari tutiplen bihurtzeko alaitasuna ematen ikasi behar da. Bai, baniek alaitasuna ematen ikasi nahi du. Moko, ziur zaude? Bai! Ai, alaitasuna ematen ikasi nahi dut. Ai, eta parrandari tutiplen bihurtu ere. Osa ongi Moko, has gaitezen parranda tutiplen. Bai, tuti tutiplen. Bai, Parranda tutiplen! jauzi! Oi, Moko prest? bai. Aurrera, parranda tutiplen! Jauzi! Baina Moko, zer gertatzen zaizu? Lotxa ematen didala. Lotxa! Parrandari tutiplen bihurtzeko lotxa guztiak kendu egin behar duzu. Nola bada? Badakit, guk denok txaloak joko ditugu musikaren erritmoan, eta zu gurekin hasiko zara abesten gure laguntzarekin. Ados! Aurrera, parranda tutiplen! Jauzi, hori da denok, txalo! Jauzi, tutipoko, Txalo etengabe, saltan da punta, guztiok dantzan tutiplen parrandan. Txalo! Bueno, eta horrengoan hemen aurkitu dugu guraso bat. Noiz etorri zara, Jon, Bianara gaur? Atzo etorri ginen, eta hemen indeulo, eta gaur egun pasa ita etorri gara. Kusten duan ez zarete Nafarrokoak, ez? Ez, gu Gipuzko aldetik gatoz, hori jotikan,
eta hori umeekin datorria egun pasaitea. Ze plan daukazue gaurko? Bueno, goizetik zirkuitua buelta eman, umeekin da pixka pailasok eta puzgarritan daula ibili, eta danok aldeun ondona pasatzea. Ze esan nahi dauka zuentzako Nafarra Oinezak? Bueno, euskarai bultza bat emateko, jendia etortzea, egun pasaitea, eta egunerokotasunen gu guztiz euskara biltze du eta horren alde biltzea. Hemen ere ez, Nafarroan hori lortzen den. Bai, agertzen den. Osongi, mila esker Jon eta ongi pasaguna. Claro, zuei. Bueno, eta hemen aurkitu dugu Koldo Martínez, egunon? Zer moduz da Nafarra Oinezeko eguna? Hasi, primeran hasi da, eta nik espero dut egun guztian zehar horrela jarraituko duela, ongi hasi eta hobeto bukatu. Gainera guraldia momentuz ongi, Mantentzen ari da, bai, fresko xamarre, Bai, pixka bat, egia esan. Bueno, ze esan nahi dauka zuretzako Nafarra Oinezak eta gainera bianan izatea? Bai, nik uste dut aurtengo Nafarra Oinezak oso marka berezi bat seinalatzen duela, zen azken finean bi ikastolek antolatzen dute, eta gainera Nafarroako zentrotikan dauden bi ikastolek, eta hori oso pozgarria da, nik uste dute honek behin eta berriz argi eta garbi uzten duela euskara guztiona dela, Nafar guztiona dela, eta artifizialki sortutako muga guztien gainetik euskara Nafar guztiona dela. Nola ikusten duzu hemengo eremu honetan, Nafarroako eremu honetan euskara? Egoera? Egia da, egoera nahiko latza da, egoera zaila, baina pausoz pauso aurrera goaz, poliki aurrera goaz, aldugun neurrian lagundu egingo dugu, eta nik uste dut zabaldu egingo dela euskara behar duen neurrian. Ze plan daukazu gaurko? Oain zirkuitoa bukatu, pote bat hartu, eta lagunekin egon, eta euskarari buruz hitz egin, eta euskaraz hitz egin. Mila esker eta ongi pasa. Eskerrak zuei, aio! Eta beste politikari batekin egoteko aukera dugu, Ana Oio, egunon zer moduz hasia Nafarra Oineza? Pues oso ongi, pizka hotza, pentsatzen dugun, baina hotzagoa, baina jende oso beroa dago eta oso ongi. Ze esan nahi dauka zuretzako Nafarra Oinezak? Nafarra Oinez azkenean hor badago jende asko, mugimendu oso indartsua, haien atzetik, eta pentsatzen dugu bultzatu eta prestigioa bultzatzeko, euskararen prestigioa bultzatzeko oso importantea dira alako ekitaldia, alako egunak. Nola ikusten duzu hemengo zonaldean, Nafarroako zonalde honetan euskararen egoera? Egia esanez, zaila da, ez? Nafarroan azkenean, erdaldunen aldean zailagoa dago, baina hemen guraso asko badira bultzatzen mugimendu hori, eta hori oso indartsuak dira, gurasoen indarrak oso importantea dira hemen bultzatzeko, eta orain eskatzen digute hori erakundeak, orain Nafar gobernuak laguntzeko eta gu prest gaude laguntzeko. Ze plan daukazu gaurko? Orain ja, segitzea ibilbidea pizka bat, eta gero ja, zerbait hartzea eta egun ona pasatzeko lagunekin eta jendearekin. Oso ongi, primeran pasa eta ongi izan. Eskerrik asko, eskerrik.
Bueno, eta musika ere protagonista daukagu Nafarroa oinezean, kaixo, egunon, Edu. Kaixo, egunon. Zer moduz da trikitixaren kontua? Ba, ongi oso, ongi, etorria gara goi, egun polit bat pastera, eta, bueno, hemen gaude, beti bezala, urtero etortzen gara, eta bueno, posik egoteagatik, hemen. Zer dutan etorri zarete bianara? Ba, amarran gauden hemen, amarte erditan elkartu gara, eta 11etan hasteko. Eta nondik ibili behar zarete, gaur goizean zer? Ba, bueno, egingo dugu zirkuito osoa, eta azten gara, hasi gara hirugarren gunean, eta, bueno, laugarrena bat, eta gero bi egingo dugu. Ja, bigarrenean bukatuko dugu buelta. Beraz ez da lehenengo aldia, ez? Trikitixarekin zatozen Nafarroa oinezen. Ez, ja, daramagu urte batzuk etortzen. Nik ja 3 edo 4 gutxu gara, beste batzuk gehiago. Así baina, bueno, ongi, bai, ez gara berria, ja. Ze esan nahi daukaz zuretzako Nafarroa oinezak? Bueno, da euskera aurrera eramatea, ez, eta laguntzea ikastolei ere bai, apoiatzea batez ere ikastola txikiak direnek, ez, behar dute laguntza gehiago, eta gainera nire ez euskaldun berria, baino betikoa, ikastolarekin hasi genuen orain dela urte asko, Iruñan, urte gogorrak pasten ere bai, eta, bueno, hemen posik jarraitzea horrela, jende asko ikusten eta euskarari laguntzen. Beraz, hemendik beste gune batera, ez, joanen zarete orduan? Hemendik, bai, goaz, orain da lau, ez, urrengoa bat. Oso ongi Edu, bueno, mila esker, ongi pasa eguna, eta ongi izan. Bale, berdin. Venga, zuri. Bueno, eta horrengoan hemen dugu saioa, kaixo egunon, zer moduz Nafarroa oineza? Ba, egia esan da oso ondo eta oso posik etorri gara, bai. Nondik etorri zarete? Elorriotik etorri gara, Bizkaitzik. Beraz, hau duzue bide luzea, ez, oneraino etortzeko gaur? Bai, bueno, etorri ginen ostiralean ja. Orduan asteburu pasatorri gara, baina jakinda gaur euskararen eguna eta ikastolek egiten duten lana ikusitza, guk horretan sinesten dugu eta petzetan dugu gure dugula Euskal Herri euskalduna izatea eta horregatik etorri gara ona. Ze esan nahi dauka zuretzako Nafarroa oinezak? Euskararen aldeko festa, ikastolek egiten duten lanaren errekonozimendua eta Euskal Herriaren alde egiten dugu lana. Bueno, hemen ikusten dugu aurrekin zabiltzatela, ze plan daukazue gaurko? Unbien plana. Eurok esaten dabe oinara, oinona, bazkaldu eta ikusiko nekatuta gauzerien, etxerantza, bide hartuko gu. Oso ongi saioa, ongi pasa eguna eta mila esker. Mila esker zuei, agur. Bueno, eta hemen gaude ikusten duzuen moduan janari pila daukagu eta gizane hemen mailaren bestaldean. Nondik etorri zarete? Larrabetzutik, Bizkaiatik. Eta zer da hemen daukazuena? Itxura oso ona du, Azaltze goguz euskal pastelak, madalena, rosquillak, txoripanak, tartak edo lako gauzak. Postriek edo lako gauzak. Eta Nafarroa oinezen parte hartzen duzen lehenengo aldia da edo egon duzarete ja? Egoten gara urte guztietan, amen. Urtero lez. Eta zer moduzkoa da esperientzia? Ona. Amendik atzetik ondo pasetzen gara bai. Ze plan daukazue gaurko hemen, zer du arte egonen zarete? Amaitu arte, ez dakit, 7 arte edo 8 arte edo lako zozer. Bueno, izaneo, mila esker eta ongi pasagun. Ai, berdin, agur! Bueno, eta oraintxe aurkitu dugu Ekaitz, eta gainera Iasaloan izan dena, zer moduz hasi egun Ekaitz egunon? Bueno, fresko, baina giro polita dago, ez? Ongi. Zuek ere parte hartu behar duzu, ez? Bai, jotzen, gaitarekin, hemengo dantzariekin. Eta nola parte hartuko duzu egune honetan, edo mugituko zarete, besteren batera ere? Ez, hementxe dantzatu behar dute eta hor dantza batzu jo, eta gero libre. Bueno, nondik zatoz? Iruñetik atoz. Eta ze esan nahi dauka zuretzako Nafarroa oinezak eta gainera bianan izatea? Bueno, txiki-txikitatik etorri gara, eta, bakizu zer den,
eta, bueno, pixkate hemengo ikastola laguntzera, eta alde neurrian, aportazio txiki bat behintzat egingo dugu. Bueno, gaitarekin parte hartuko duzu, gero ze plan daukazu gaurko egunari begira. Bueno, plan ofiziala gaita jotzea da, eta gerokoak ikusiko dugu, ez dakit telebistan kontatzekoak diren. Oso ekaitza, ez dizu denbora gehiago lapurtuko. Mila esker eta ongi pasa. Ongi pasa, aio. Bueno, eta orengoan begira, abeslari bat aurkitu dugu, Ines Osinaga, kaixo, egunon, zer moduz? Kaixo, egunon guztioi ongi. Bai, gaur ez gara bestera etorri, baina abestuko dugu ziur, bai, ondo. Oso, ze esan edauka zuretzako Nafarroa Oinezak? Ba, nik uste dut Euskal Herriko ikastolen jai guztia direla bereziak, baina, bueno, Nafarroa Oineza, eta batez ere zonalde euskaldundean egiten denean, zonalde ez euskaldun kakotxa artean egiten denean, ariketa garrantzi gehiago daukala, eta bueno, zelan ez? Hemen etorri gara sagordu pixkateraten, egun pasaderra iten, eta euskara bestera hemen ere ozen noi ukatzeko, euskaraz bizi nahi dugula hemen ere bai, ezta? Oso, ze plan daukazue gaurko? Iritsi berri gara, plana nik uste jamaiketakoa egiteko ordua dela, ingo dugu bilbidea pixkat, gero bazkaltzeko ordua etorriko da, eta bakizue. Trago pare bat, zerbait jan, egun pasaen, umeekin egon, eta gaur plan hori. Oso, mila esker eta ongi pasago. Bale, zuei, ondo izan.
Bueno, eta orengoan hemen aurkitu dugu, Pampi, kaixo, egunon, zer moduz da Nafarroainez? Egunon, ongi, ongi bai, goiz, erabaki nuen goiz etortzea, familia oso goiz joan nahi zuen, kola egongo da, kotxeak eta hilarak eta hori, baina ez, aiz eta fazil sartu gara. Oso, nondik etorri zarete? Berrizartik. Baina zure euskera ez da berrizarkoa. Iparraldetik, etapaka ibili gara. Lehenik Begozagera eta gero Begozartik onat. Osongi, zer da zuretzako Nafarroainez, ze esan nahi dauka festa honek zuretzako? Aurtengoa esan nahi berezia, esan baita hemengo ikastolak zonalde erdaldunean, kokaia, kako sartean esan genezake, laguntzak jasotzen, gobernotik jasotzen ez duzten eremuan izatea, indar berezia egiten dugula, onat etortzeko, nahiz eta urgun eta hori, egin behar dela eta hor bildu gara andana bat. Eta sumatzen da, giro ezberdina ere, ez dakit airean elektrika diferentea senditzen dut, hemen gaudelako, zer bat berezia egiten. Osongi, ze plan daukazue gaurko? Goizan goiz etorri zarete, hemendik aurrera zer? Ordu erdiro WhatsAppa begiratu, alaba utzi dugulako hor libre zera, 12 urte ditu eta semea autobusean dago etorriko da nahi duenean, eta gu saiatuko gara ongi portatzen. Pailara, pixka bat eserita, goizetik amagetan eseri behar da, ez dugu adina hor. Beti xutik eta egon, eta pailan egon pixka bat, eta... Osongi, Pampi, ongi pasaguna, mi esker, eta hori, aprobetxatu, eta gustari bi. Mila esker, ongi, mila esker zuei. Segi lanean. Pandezigarra, Sanfermin, Bertino Mailu eta Ladiaga, biak batera, lesaketa berako ikastolak, eta gero... Eskatuko diogu... Suave.
Proba hau erresa denik. Oreka mantendu behar da. Lasaitasuna patxada. Ez dago. Beñat, egon behar da gaia. Egon behar da. Eta handik aurrera zein izanen den txapelduna. Erronka urte batzuk asaltzen, gazteak dira, baina liburu bakarra. Ondo pasatzeko, eta baita gure artean, elkarren artean. Epaiak dira. Hor gainin dago. Ez dago ondo? Lau minutu berri geratzen dira, suabe joango gara egiten. Artena.
Suave, suave. Beste bat. Bueno, eta bentsa gaude, erronka ikusten aritu gara eta ara azebi aurkitu ditugu, Nurko eta Andoni. Egunon, ze gaur zuei ere lan egitea tokatu zaizu, Bai, tokatu zaigu kuadria honen atzetik ibiltzea, ze baina hauek sasoiko nola dauden guri kosta egiten zaigu, 3. urtea bada urtengoa, eta ikusten dugu urtez urte hauek bizkorrago eta gu makalago gaudela. Baina, bueno, gure lanik errexena da, ezta, gure pixka bat girotzea da, probak azaltzea jendeari ikusten ari den hori zertan den, ze parte hartzaileek ongi dakizkite, ondo prestatuta etorri direlako etxeko lanak egin da, baina behar bada ikusleentzat azalpen pare bat behar izaten da, eta hoiz izaten da gure lana. Baina Gurko, egia esan behar baldin bada, kostatzen ari zaigu, baina egia da, orain hemendik aurrera ere txistor pixka batekin, eta baixoerdioi batekin, eta askoz ere erreixago eta bixiago ari garela gu ere. Kontua da, goizan etorri garela, eta goizan fresko zen artean, orain ari da pixkanaka epeltzen, baina bai, hotzean hasi gara, eta orain ja pixkat igertzen da, jendean artean ere igertzen da, jende gero eta gehiago dagoela, eta batez ere finalera hurbiltzen ari garela, ze orain Leicester finala jokatuko da, eta dagoeneko taldeak hasi dira ikusten ze taldek duen aukera, ze taldek ez, erren ibiliote diren edo nahiko txukun, eta orduan giroan ere igertzen hasi da, nola otegoaz, besteak aurretik otegoaz, eta orduan giroa berotzen ari da, eta orain ja finala izango da ikustekoa. Konta guztue pixka bat zertan datzen, erronka. Erronka hau, edo erronka orokorrean. Orokorrean ikastoletako DBH 3. eta 4. mailakoek parte hartzen dute, Nafarroko ikastola guztietakoek, 14 ikastola dira denera, eta 12 talde. Bakizue ikastola batzuk txikiak direnez, elkarrekin egiten dutela, hartzen dutela parte. Orduan, erronkak zertan datzan, 4 proba izaten dira eta final bat. Lehenengo proba egina dago aurretik, bideo lehiaketatxo batean parte hartzen dute, eta gainontzeko 3 probak bertan egiten dute, eta hau da 3. egin duguna oraintxe bertan, eta datorren proba izanen daia finala handia, eta hori jakinen da, lehendabizi zein diren 6 finalista horiek, eta bigarrenik zein den txapelduna. Bueno, eta proba desberdinak oso arinak, oso politak, ikusgarriak, eta gazteek parte hartzen dute, eta uste gustora ari direla.
Bai, batez ere gainera garrantzitsuena da, bereik ikus dezaten Nafarroa oinez jai bat badela, baina jai parte hartzailea ere izan daitekela, ez? Batez ere helburua gainera erronkaren hori bada, azken urtetan behar bada, festa puntu horrek nagusi, festa puntu hori gaiendu da, beste parte hartzen modu baten gainean, eta orduan bada esateko, festa bada, baina parte hartu dezagun, ez? Ez gaitezen etorri soilik edatera, guztiok ere hortara etorri gaitezke, baina eta hori ere behar bada egin behar da, baina neurrian, ezta? Eta hartu dezagun parte, eta gainera, aberasgarria iruditzen zain niri ere, azkenen mutur batetik eta bestetik etorretako ikastolak dira, ipar zein hego, mendebalde zein ekialde, eta elkarren artean ezagutzeko eta ere aukera politia da, ezta? Zuek zangozakoak, zuek lesakakoak, eta lotura hori estutzeko modu bat bada. Bai. Eta gainera, 150 gazte inguru dira orotara. Eta gazte horiek ekartzen dituzten, bai ikastolako eta bai kuadrilako eta lagun mordo hori. Importantea da, helburua betetzen ari dela uste dut. Zoriontzeko modukoak, erronka bezalakoa. Osongi, erronka honen barruan, Nafarroa oinez, 2016 urte honetako edizioa Bianan izan da, ze esan edoka zuentzako Nafarroa oinezak? Nik gogoan etorren gaur bidean ona iritsi orduko etorri zait burura, ona aurrekoan orain dela 24 urte etorrita. Batzuk zartxeagoak garenok, ez da, andoni, gazteek larraitzen antzera, berba ez dute gogoan izango, baina gogoan bai, ez, eta gogoan dut 24 urte, duela 24 urte nola etorri gurasoekin eta gaur egun berriz bestera batera, ez da, baina zeinen politia den hori, ez, azkenean zure historioan zehar, norberaren bizitzan zehar, Nafarroa oinez egin duzun loturari behar bada nola alda daiteken, ez da, etortzeko eredua edo moldea desberdin izan daiteke. Txikitan gurasoekin gerora, parrandara, orain berriz lanera edo bentsat laguntzera, ez? Eta uste dut, hori azkenan badela norberaren bizitzaren historia ere bada Nafarroa oinezen historia, ez? Lenguan entzuten nuen Lingua Navarroen kantua, duela 24 urte nola ikasi genuen Bittor Raiaperekin, non otela Bittor Raiape, eskuminak mendikari, eta orain berriz ez da nola egin duten beste bertsio berri hori, eta zer eta gainera hizkuntza gutxituetan, eta benetan iruditu zitzaidan ederra abestia, ketxuaz, bestea zentzutea, eta nola geratu den hori guztia gure buruan, ez? Eta nik uste dut Nafarroa oinezek horretarako balio badu, helburua lortuta dagoela, ez? Eta horri gehitzen badiogu, gaur bezala guztion artean elkarrekin festan egoteko modua daukagula, izu zer esango dizut. Eta batzutan uste dut loreak ere bota berdizkiogula euskaldunok gure buruari bestei begiratu beharren, eta uste dut hau asmatu zuenak asmatu zuela moduan eta eran, ez? Eta noski urteekin aldatzen joan da, erronka da horren adibide, egokitu behar delako garai berrietara, baina nik uste dut hortan asmatu dugula eta hori ere ospatu behar dela tartekan. Eta alaxe da urko. Eta gainera, zoriondu beharrekoa da batez ere, honek dioena, ez? Azkeneko kanta zahar horrekin egin duten bertsio berria, Txikiak haundi talde horretan dauden guztiak egin duten lanarengatik, eta gainera... Bai, eta gainera bukatzeko besterik gabe, urko, egonen zen txikia izanen zen Bittor Raiape kantatu zuen horrekin, baina nik ja erakusten nuen ikastolan kanta bera eta girotzen dituen ikastolako gazte guztiak kanta horrekin, beraz, bizipen ikaragarriak eta gozoak. Mila esker eta ongi pasagun. Bale, zuei. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, L-ez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere.
Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere.